Aranaztarrako mendaitze, urdurita sobek hartui, irrintzile haitu eta segiduen, dena joten die batzartui. Ango partaidetzari, egurre manugari, izan dezan eskarmentu, hola urrenguen eien debie, neitan eiez fundementu. Erriek ezin badau, befrutu bejaso, normalena izeten da, eitie eraso. Lasai getiezen deno, ete segin kaso, konpon bidie ez talada, elburu behar kaso. Naztelako edasuek izetien diesarri, ta aranaztarrak meiz dizie diedarri. Batzuetan baiteke naiz etarri garri, bi buruz taltzeko txapeltxo bat jarri. Hauxe behar razdoie, nahi badi haugu bitu, babesa eskeni eta araztu egar bitu. Antxen erdi-erdien etxarrik baditu, nahi aine aukera eraitzeko insitu. Jakinik aranatzen, jendien dala jaiki, errizke kustu eta etxarri eraiki. Hauxe erabaki dian jozek ezie aiki, mundu goziez entzatu, ta